Apirilaren 3tik 12ra Erreas Nafarroak ekonomia solidarioaren 8. jardunaldiak eginen ditu Iruñan, Katakraken eta plazara hain zuzen ere. Aurtengo edizioan, etxebizitza eskuratzeko zailtasunean jarriko da fokoa. Pertsona guztientzat etxebizitza duina eta egokia izateko eskubidea bermatzea da gizarte gisa dugun erronka kolektibo handienetarako bat. Erronka hori eredu ekonomiko eta sozial baterako trantsizioarekin lotu behar dela. Eta trantsizio horretan pertsonen ingurune sozialaren, lurraldearen eta naturaren zaintza erdigunean jarri behar da. Ekonomia solidarioak urteak daramatza merkatu tradizionalaren ordezko eredu kooperatiboak sustatzen. Eredu ez espekulatiboa, erabilera lagatzeko irabazi asmorik gabekoa hain zuzen ere. Eredu horrek etxebizitza sozial eta irisgarrien parkea handitzen laguntzen du eta irtenbide kolektiboak bilatzen ditu. Jardunaldi hauetan guk nahi duguna da gure proiektuak erakutsi, definitzen gaituena autogestioa da alde batetikan, elkar laguntza eta elkar zaintza dira besteak, oreka bat izatea, espazio pribatua eta kolektiboen artean, eraikin bakoitzean, bizimodu partekatuak egiteko, eta ez gera ari bakarrikan, etxebizitza batez, baizikan elkar laguntza eta elkar zaintza eta bizimodu partekatuetaz ari gara.